Tolosako Asuntzion Klinikak esku garbiketaren munduko egunaren ospakizunarekin bat egin du. Bere erabiltzaileentzat antolatutako kontzientziazio kanpaina bat burutzen ari da. Kanpaina hau zentroko paziente eta langilei zuzenduta dago, eta esan iaztik abian dagoen sistema bat dela. Hau horrela, arreta medikoarekin zerikusia duten infekzioen eta gaixotasunen zabaltzea ezerrezten dituen eskuhigien egoki baten garrantzia azpimarratu du Aintzane Perez, ziu eta ebakuntza gelako ikuskatzaileak. Asuntzion Klinikan hasi ginen ja proiektu honekin iaz, langiletarten esplikatzen nola egin behar den esku garbiketa hori, noiz egin behar zan eta zekin, eta guain eguna hau aprobetxatzen nahi dugu ampliatu informazio hau bai gaixoari eta bai gaixoaren familiari. Nahi dugu erreztasuna jarri eta hortarako soluzio hidroalkoholikak gela bakoitzetan jarriko da eta baita ere informazioa emango da nola egin behar da eta zekin egin behar da esku garbiketa hori. Soluzio hidroalkoholikoko dispensadoreak ipini dira erabilpen instrukzioekin. Gaixoekin kontaktua duten pertsona guztiek haien eskuak modu egoki batean desinfektatu eta garbitu ditzaten. Noiz egin behar da esku garbiketa hori da beti gaixoarekin egon baino lehenago. Eta gaixoarekin egon da gero. Egin behar dugu esku garbiketa hori. Eta nola soluzioak oso erresadie ibiltzeko ebaporatu egiten da, orduan egin behar dugu eskun bota soluzioa eta behatzatarten ondo zabaldu. Kanpaina hau iaz hasitako lanaren jarraipena da. Une hartan sistema berria langileetan zentratu zen, eskuen higienerako protokolo berriak martxan jarriz eta homek zentro medikoetarako finkatzen dituen autoebaluazio irizpideak ezarriz. Ni ustez sistema ezagutzen dela zergatik ja urte batzuk sistema hori pasillotan eta ambulatoriotan eta ikusi deula. Eguna zautzen duen jendea, ez de uste. Horregatik egiten dugu kanpaina hau beti lantzeko ze garrantzitsu edan esku garbiketa.